Gaurko bigarren elkarrizketan, hasieran aipatu den bezala, David Ziganda dugu gurekin Oxi Nafarroa proiektu eta komunikazio teknikaria. Pasaden astean Black Friday ospatzen zen bitartean, beraiek Black Fraude ospatu zuten erosketarik gabeko eguna. Eta horren inguruan aritzeko etorri da. Zer moduz? Kaixo, egunon, osongi, eskerrik asko gonbitagatik. Bueno, eskerrik asko zuri etortzeagatik. Ze hori Black Fraude, zer izan zen? Dagoeneko badaramatzagu 6 urte horrelako kanpainak egiten, batez ere kontsumo eredu, esan dezagun, zital, eta bortitza eta hausnarketarik gabekoari aurre egiteko. Eta Black Friday egun hori justo da eredu horren, ez dakit nola esan, paradigma bat edo, ez? Etorri egun honetan dena erosiko duzue, oso merke, aukera paregabeak izango dituzue, atzo izan ezen dituztenak, bihar izango ez dituzuenak, eta hau da eguna zeuen kreditu txartelak, bai? Kreditu txartelei ostia hon bat emateko, eta horrekin, hori, dirua gastatzeko. Eta zentzu ez pentsatu, kontsumitu, hori da, ez? Ikusten dugun mezua, eta horri buelta eman nahi diogu, edo horretan ibiltzen gara, hori iraultzea da gure azken helburua. Eta horregatik Black Fraude hori, bai? Bai, eta zer egin zen? Zer egin zen? Bueno, elkartu ginen, 4 erakunde elkartu gara, SETEM, Medicos Mundi, Polos Hermanos eta Oxi. Elkartu ginen, honegon ginen, zer egingo dugu, Black Fraude etorri zitzaigun burura, kriston ideia, gero ikusi genuen interneten dagoeneko asmatua dagoela hori. Bai, dena asmatuta dago, baina, hala ere, erabakin genuen horrekin aurrera egitea. Eta batez ere gure mezua da, ez hainbeste jendeari esatea erosi hau, ez erosi hau, edo egin nik esaten dizudana, baizik eta, haizu, egon momentu batez, pentsatu. Behar duzu benetan erosi behar duzuna, benetan gaur da erosteko eguna, ez dakit nola esan, beharrezkoa duzu eta batez ere gero zer dago eredu honen atzean, zer eragiten du kontsumo eredu honek, zer nolako produktua kontsumitzen ditugu, zer dago produkzio horren edo ekoizpen horren atzean, zeintzuk dira haren itzalak. Besterik gabe, hausnarketarako deia egitea, hori zen gure helburu oso xumea, baina besterik gabe hori. Eta zer dago horren atzean? Denetarik dago, ez dakit berdin zait. Mugikorren inguruan bagabiltza, guztiok edo guztiek ikusi dugu inoiz, koltanaren inguruan dauden 11 auzi, ume edo, baita adinekoen bortxaketak, esplotazioa, lan baldintzapenagarriak, nola ekoizten diren kutsadura, katea da amaigabea. Hori ikusten ez duguna egunero, baina mundu hori ere askotan gero eta gertuago dugu, zenbat kobratzen dute dendetan dauden neskak, esango dut, zeren gehiengoak neskak dira, zenolako lan banditzak dituzte, sindikatzeko aukera dute, ez dute, grebarako aukera dute, ez dute, egunetik egunera, baldintzak. Lan baldintzak gero eta korreagoak dira, hori guk ere pairatzen dugu, gainera gazteo gehiago, eta hori ere jendeak konturatzea, kontsumo eredu hau eragiten du. Gustoka duzu eragiten duena? Orduan segi aurrera. Ez duzu gustoko, orduan, pentsatu pixka bat, eta zer egin dezakegu, besterik gabe. Asteburu oso antzear egon zineten, ez? Black Friday bezala, asteburu osoko gauza dela. Bai, hasi ginen, hasi zena egun bateko kontua bezala, orain, 30 urte estatu batuetan, egun, bihurtu da Black Astea, Black Days, denetarik luzatu egin da. Orduan guk egin genuena zen aste osoko kanpaina bat baita ere. Aste artean hasita da, igandera arte iraun zuena. Tarte horretan, bideo bat egin genuen, kontrapublizitatean oinarritutako bideo bat, pixkat, nahiko satirikoa, pixkat burlon edo ez dakit nola esan, baina, humore erabiltzea edo kritika ironiko hori erabiltzea, guretzat oso tresna baliogarria, eraginkorra dela iruditzen zaigu, eta aste osoan zehar egon ginen hemenik dara birala edo bihurtzeko saiakera horretan, eta asteburuan egin genuela izan zen Carlos Hirugarren kalean antzerki bat, teatrolari taldearekin, eta antzerki horretan erakutsi zena edo izan zen Quien quiere ser precario izeneko programa zen, eta hor 3 gaztek borrokan ibili ziren lan penagarri bat eskuratzeko, eta hori erakutsi zuten, da jende asko hurbildu zen ikustera, eta parra egin zuten gutxienez, edo hori lortu genuen, eta alde horretatik oso gustora.
Eta hori batez ere izan zen bideo hori mugitzea eta informazioa mugitzea. Orduan, jendearen erantzun ona izan zenuten? Bai, jende askok ikusi du bideoa, mezuren bat ere bidali digute, oso ongi dago, parre egin du, gainera, eskegia da, batzutan oso bagoaz borrego moduan mundutik, eta batzutan ere, izu, txak, ez? Atentzio dei bat ere jasotzea, mesedegarri izaten zaigu, eta pozik gaude, erantzunekin. Lehen aipatu duzu hori, orain bihurtu dela, aste oso bateko gauza batetan, eta gainera gero ere daude Cybermondei eta horren aurka ere, borrokatzen duzu edo... Ez du egin Cybermondeiaren kontrako ezer zehazki edo Single Day egiten dena, soltero daudenentzako egun zoragarri hori, da besterik gabe Black Friday oso bortitz sartu zaigu, orain arte zen egiten, eta azkeneko 3-4 urtetan ez dakit, urtarrileko berapenak edo horrelako beste festa moduko bat antolatu da, eta iruditzen zaigu aukera ona dela egun hori erabiltzea gure mezua edo gure mezua edo zabaltzeko. Hori, egun berezia delako, baina kontsumismoa eguneroko zerbait da. Noski, kontsumita behar dugu bizitzeko hori. Ni jantzita etorri naiz, eta esan edo, kontsumitu behar dugu bizitzeko, kontua da nola eta zer kontsumitzen dugun. Hori da guk lantzen duguna. Nola kontsumitzen dugu, buru jabeak gara kontsumitzeko orduan, eta batez ere, zer kontsumitzen dugun eta zer dagoen produktu edo, produktu orokorrean esan da, produktu horren atzean, zer dagoen horren atzean. Oxin, nolakoa da zuen egunerokotasuna gai honekiko, edo orokorrean ere? Guk egiten duguna, batez ere da, eskola solidarioen barruan gabiltza, eta lan asko egiten dugu ikastetxeetan, bereziki gazteekin. 6 urtetik hasita eta batxiler gora arte, gutxi gora bera. Eta gauza berdina egiten duguna haiekin da, ez dakit, hausnarketarako gonbite bat. Haiekin hitz egin, gaiak atera, zer pentsatzen duten batez ere. Gehiago egiten duguna da haiei entzun, ez ditugu masterclassak edo horrelakorik egiten, kontua da haiek euren iritziak ematea, euren kezkak zeintzuk diren, eta gauza berdina, hausnarketarako zubi bat eraiki, hori da egin nahi duguna, besterik gabe. Hausnarketa hori oso garrantzitsua, ze gertatu litzateke horrela jarraituz gero? Zeintzuk izango litzateke ondorioa? Ikusiko dugu, ez dakit, zer gertatuko den, baina, no pinta muy bien, egia esan, ez dakit. Ja urte kapitalismo edo eredu kontsumista brutal hau ja espalditik dator, eta ikusten dugu zer gertatzen ari den. Berdin zait euri falta, berdin zait kutsadura, berdin zait lan baldintzak, gure izaerarekiko edo gure izaeran modak, fisikoa, argaltasuna, polita izatea, beitiko gaztetasuna, dena dago horatzean. Oso estrukturala, oso oinarrizkoa, enborrezkoa eta... Eta zer egin dezakegu gure eguneroko bizitzan? Galdera ona, beti galdetzen digute gauza berdina. Gutxienez pentsatzea, edo kontsumitzea pixkat aurretiko hausnarketa bat eginda. Kontsumitu behar dut, baina janaria behar dut, zer osiko dut, edo zein gauza merkea delako eta berdin zain nola produzitu den edo zer dagoen erren atzean, edo agian esango du, nik badakit, badagoela kontsumo talde bat demagun, adibide bat da, eta hauek egiten dutena da ongi kontsumitu, errespetuz, inguruarekiko errespetuan oinarritutako ekoizpena da, hor lan egiten duten langileak baldintza duinak dituzte, agian, babestuko dut, bestea beharrean. Lehenengo paso bat da, oso simplea, oso tontoa agian, baina, arropari dagokionez, agian ezin dugu ez dakit, oso arropa garestia erosi edo ez, batzutan prekarietatearen bira hori ez, gutxi kobratu, gauza merkeak erosi, eta berriro dator, ez, prekarietatea atzera, oso biziosoa da dena, baina gutxienez esatea, urtean 12 kamiseta erosi behar ditut, agian bikin, ez, ondo naiteke, ez dakit, hori, eta git. Eta nola ikusten duzue gizartearen jarrera honekiko? Orokorrean, guk horrelakoak egiten ditugunean, kanpainak edo baita ikastetxeetan egiten dugun lana ikusita, orokorrean jendea,
ezagutzen ditu, edo, ezagutzen du zer dagoen ekoizpen eredu honen atzean, orokorrean, edo entzuna dute, gutxienez, bai? Ez daie dena berria egiten, eta Black Friday egunari dagokionez, askok ere esaten ziguten kalean adibidez, ya sé que es un timo, ya sé que no está tan como idiotas, jendea hori buruan badugu. Baita nik ere, baina gero kontua da, hemendik praktikara zer egiten dugu, hori da hor dago, el kit de la cuestión, esaten dena. 6 urte hauetan, aldatu egin dituzue egun horretan egiten dituzuen ekintzak edo nabaritzen alduzue aldaketa ere jendearengan? Ez dakit zer esan. Egia da, gauzak egiten ditugunean, gurera hurbiltzen den jendea, beti sentsibilizatuta dagoela eta badakiela zertaz ari garen, hori da, hurbiltzen zaigun jendea. Gero hurbiltzen zaigun gainontzeko jende guztia, ez dakit, zertan dauden. Eta ere, egia da, guk kanpainak egiten ditugu, guk eta 11 entitatek, bai hemen, Euskal Herria mailan, estatu mailan, mundu mailan, berdin zait, baina aurten esan dutenez, Black Friday, Nafarroan, iazkoa baina arrakastatsuagoa izan da. Orduan da, bueno, venga, ez dakit nola esan. Guk jarraituko dugu horretan, bai, jotake, baina gero egia da, jendeak azkenean erosten duela. Dagoeneko hurrengo urtean pentsatzen edo beste proiekturen batetan altzaudete hor? Ez, oraindik ez datorren urterako kanpaina oraindik ez dugu buruan, orain eguberritarako beste bat prestatzen ari gara, eta orain horrekin gabiltza, bai? Pixkanaka. Bai, hori da, oraintxa horretan gabiltza, bai. Ze eguberriak ere, azkenean kontsumismorako ere, ez? Bai, beste, oso data zehatzak, bai. Azten zaigu, ez dakit, ez? Beste, zer da, esan nahi dute, guberriak bai, zer dira, bai, familia elkartzeko, bueno, gero erlijio kontu guzti horiek, baina, bueno, familia elkartzen da, ez? Bai, elkartasuna, batasuna edo, nonbait hori da eguberrien alderik politena edo, ez? Familiarekin elkartzea eta bazkaltzea eta gustora egotea eta, baina dena mugatzen da nonbait erosi behar duzu. Ez, jantzi berria, dotore egoteko, berdintzait oparia guztientzat, umeen kontua, erosi, gero, esto no me gusta, venga, paso egiten dugu, bai, zugu ezer baloratzen, bueno, nahiko eskizofrenikoa, nahiko. Eta oso egitaratuta da urtea, ez? Gero dator, bueno, San Valentin ere, gero zetan bueno, bai, claro, San Valentin, aitaren eguna, amaren eguna, bai, gero porretan, aste santua, bueno, ez dakit, bai, makinaria beti, makinariako lioa behar dueten gabe, bai. Gainera, moda horiek beti tortzen dira herrialde berberatik, ez? Edo, bueno, bai, azkenean gizarte sistema berdin batetik hori kapitalismoa eta... Bai, Donald Trump eta hori da gure... Bueno, hori edo aurrekoak berdin zait horiek dira gure referentziak. Eta, bueno, ez guztiontzat, baina askorentzat bai, edo eredu hori eta, joder. Nola jarraituko duzue, honen hau borrokatzen? Egunero lan egiten, eta koherenteak izaten, edo saiatzen, zer oso zaila da, bai, ni honan ator, baina gero nik nirekotasunean ere askotan da, como estea, tio, mentzaude, bai, kasi Coca-Colita bat, oi, bat, osea, bai, lehenengoa koherentea izatea, gero koherentzia hori saldu ahal izateko, ezakit nola esan, bai, eta behintzuk zure burua aldatzea lortuta, edo, orduan, ezakit, baduzu aukera gehiago bestei ere, gonbite hori edo egiteko, ez? Saia gaite izan, ez? Gutxi gara, txikiak gara, baina, izu, ezakit, hasieratik hasi bar gara, bai? Gainera, hori oso gai zabala da, hori adibidez, Coca-Cola bat erostea edo edatea eta edozein lekutan, zineman edo jatetxe batean, etxean, ez? Gero hori arropa beste alde batetik, ez? Azkenean oso zabala da eta gure egunerokotasunean oso momentu ezberdinetan erabili dezakegu batzutan konturatu gabe. Bai, eta gero, egia da ere, karo, eske superpersoa dena, baina jende asko esaten dizu, bale, ados nago zurekin, ez? Zarak berdin zait egiten du Marrokosen edo ez dakit non, hau, bale, badakigu. Ez badu inork Zaran erosten, ez dakit, Bangladesen dauden emakume horiek lanik gabe geratuko dira, hemen lan egiten duten neskek lanik gabe geratuko dira, tardean hori zer. Ezkeran, bueno, eske ez da inbeste hori kontua. Bangladesen dauden emakumeak lan baldintza duinak izan ditzakete, hemen lan egiten duten neskek baldintza duinak izan ditzakete, zuk erosi, baina beste modu batean, agian garestiagoa izango da, gutxiago erosiko duzu, baina amantziok ez dio utziko arropa egiteari,
ez dakit nola esan, berak, orain, hau nahi duzue etikoagoa edo zintzoagoa izatea, izango naiz. Azkenean, haiek gure nahietara edo moldatu barko lirateke. Ez da normalen horrela izaten, baina bai, barkatu, Bai, bezeroak dira tendentziak sortu behar dituztenak. Bai, azkenean gu gara, bai, txartela edo kartera hartu datori dirua. Gu horretan oso boteretsuak gara eta hori kontuan izan badugu, bai. Gizabanako gisa gian ez, baina talde gisa kontuz, bai? Asko egin ditzazkegu, bai. Gure esku dago eta horretarako kontzientea izatea oso garrantzitsua da eta egiten duzuen lana oso importantea horretarako. Bueno, saiatzen gara, bai. Bai. Mil esker, David. Bai, plazerra, hemen egotea, nahi duzunean, zireko naiz, bai. Gero Egu Berrietako kanpainari buruz zer egin duzunen ikusteko, ez? Kontatuko dizu, bai. Bai, eta hori esan bezala, mil esker. Bale, zea bai, ongizat.